No, arratsaldeon. Ni Amaia Martin naiz, Oiartzungo udaleko gizarte langilea eta Ziortza Rodriguez Pasaiako gizarte langilearekin batera azalduko dizuegu Oarsoaldeko lau herriek eta bueno, Foru Aldundiarekin batera egindako lana Baiarako mapa bat garatzeko. Nik lehenbizi emango dizkizue datu batzuk Baiarari buruz eta esplikatuko dizuet bueno, iraganean Baiaran egin den lan gizarteratze arloan eta Ziortzaia zentratuko da zehazki maparen gai horretan. Bueno, Oarsoaldea gehienek jakingo duzuen bezala, lau udalerri osatuta dago, Lezo, Oiartzun, Pasaia eta Errenteria, bakoitza bere izaera propioekin, Lezo eta Oiartzun landa ere mugeiagorekin, Errenteria eta Pasaia industrialagoak, eta Errenteria, bueno, ba, Gipuzkoako herri handienetako bat da, ez? Bino badaukate gauza mankomun bat, eta da, nazional bat errepidea, eskualdea pasatzen dela lau herri aldetatik, eta horrek ere eragina daukala, gero ikusiko duzuen bezala, bale? Datu batzu bakarri, bueno, biztanleria, 61.000 biztanle ditu Baiara, gutxi gora bera, desenplegu tasa 12,34%koa da, emakume gehiengoarekin tasa horretan, 144,13%a gizonena 45,87%a izanik, eta gero beste bi ezaugarri, 65 urteko urtetik gorako biztanleria 23%a da, eta biztanleria etorkinak suposatzen dugu 108,4%. Orduan, kontestu honetan, Baiaran, elkarlan bat eman da 1987. urtetik lau udalerrien artean, ba, gizarteratze arloan, lan amankomun bat planteatzeko, eta elkarrekin, bueno, ba, beharrezkoak diren hainbat zerbitzu eta programa martxan jartzeko, beti ere zerbitzu horietako pertsonei ba, beharrezko arreta emateko eta pertsona zentroan duen eredu batekin, lan eredu batekin. Orduan, urte guzti hauetan aldaketak eman dira, baina bi aldaketa nagusi izan dira urte gertukoenetan, eta alde batetik izan dira aldaketa legalak, gizarte zerbitzuen legea 2008an, horti, bueno, lege hori garatzeko 2015-ko kartera dekretua, gizarte zerbitzuen mapa, horrek behartzen ditu gizarte zerbitzuak ba, berplanteamendu bat egitera, eta gero beste aldaketa bat izan da, ba, gizarte zerbitzuetara gerturatu den biztanlerian eman da aldaketa, ez pixkago izan Begoñak esaten zuena, ez? Perfil berriak agertu dira gure zerbitzuetan, krisiak eragindakoak, eta gero krisi horrek ba, detonatu dituelako beste zailtasun batzuk, ez, poblazioan. Orduan, horrek behartu ditu gizarte zerbitzu eta zerbitzuak beste modu batera lan egitea, eta bere programak eta zerbitzua berplanteatzea, ez. Horregatik Baiaran, ba, duela bi urte, hausnarketa lan bat egin zen, pixka bat detektatzeko ze beharraman komuntzu den Baiaran, ba, gerora, programa planteatzeko eta berdiseinatzeko, ez? Eta hor detektatu zana zan, kolektibo berri hoien artean, ba, jende asko osasun mentaleko arazoekin, gaitasun sozial gutxirekin, bazterketa egoeran, sozialki oso aislatuak, etxe bizitza arazo handiekin, kontsumo arazoekin, infraetxeetan, beste realitate bat Baiaran da, eta momentu honetan hor daukaguna oraindik da, jende asko asentatzen ari dela Baiaran dauden kanpinetan. Oso egoera prekarioan eta hainbat zailtasunekin. Eta, bueno, ba, errealitate horri erantzuteko iruditzen zaigu beharrezkoak direla zerbitzu eta programa berriak. Bestela guk ditugun atentzio ratioekin eta ba, ezinezkoa delako errealitate horri erantzutea eta gaina usten dugulako erantzun espezializatu bat behar dutela, ba, oso konplexuak direlako egoera horiek, ez? Eta pixka bat, hausnarketa hori egiten ari zala Baiaran, ba, hasi zen elkarrekin plana, eta gero, bueno,
ba, hortik bideratu da gure elkarlana Foru Aldundiarekin eta hori ba, ziortzak azalduko dizue.